persona batek benetan jatorra izateko, kuadrilari jatorrenean egoteko ze behar du, ezta? Batetik igual divertigarria izan, eskuzabala, ezta? Bai. Baina itxurak ere badauka bere importantzia. Elegantea izateak puntu batzuk irabazten ematen dizkizulako jatorrena izateko. Bueno, atzo bertan, Oierrek desenteko erronka edo desenteko sorpresa jaso zuen zuzenean. Aukeratu beharko bazenun lagun bat, goiti bera oso osorik bere itxura aldatzeko, Maite? Oier aukeratuko nuke. Hombre! Ni? Sosopelana! Torri! Sosopelana? Vale, sopela! Kaixo, Oier. Bueno, hori atzo bertan, zuzenean platoan ikusi genuena. Oierrek heldu omen zion, Maitek proposatutako erronka horri. Itxura goitik bera aldatuko omen zion. Saiatu behintzat, saiatu dira. Gustatuko ote zaizkio hori bai, Oierri, Maitek proposatutakoak ikusi. Aurrera, Oier. Kaixo. Itxuroso ipintzera torrenaz. Bueno, zu ja berez itxuroso zea, baina pixkat egingo duguna saiatu etekin gehiago ateatzen gorputz hori. Bale? Aldatuz edo? Bueno, gorputz aldatuta ez, arropa aldatzearekin bakarra lortuko dugu. Gainera, gorputz oso polita daukezu eta nik uste beldurra daukezula galtza istuak eramateari, ezta? Bai, ze hanka oso lodia deko da. Ez dituzu lodik. Fuerte edo... Fuerte. Eta ipurdia ere oso polita. Bueno, hori ez dakila. Bai, nik Aitorren melokotoiak aukeratu izan behar banitu zurekin alderatuta zureak aukeratuko dituzke. Bai, sentitzen dut Aitor, baina honen melokotoiak oso ondo jarrita daude. Bueno, hemen dituzu 3 aukera, bale? Saiatu naiz pixkat joera jarraitzen, batez ere, orain bogan daudena direlako, baina baita ere horrekin ez gera itxutu behar, ez? Batez ere galtzak aldatu nahi dizkizu. Gauzetik baterakin eta... Bai, eta oso zuzenak erabate dituzu eta ez dituzuten mesede handirik egiten. Orduan, bueno, saiatuko gea pixkat galtzak istutzen. Adibidez, lehenengo aukera honetan, larruaren imitazioa egiten duten enzeratuak deitzen zaizkion galtzak aukeratu ditut. Bakizu orain galtza elastikoak daudela eta horiek zure gorputzera askosez gehiago moldatzen diala, hoixe. Bigarren aukeraketa honetan, hemen txuria eta beltzarekin jolastuko dugu. Beste honetan, alkandora laukiduna pixka kolorea sartzeko. Eta hemen txino antzeko galtzak, baina baita ere estura joz. Hemen ipurdia oso ondo ikusiko zaizu, hoixe. Eta 3. alkandora bakera, betikua, eta galtzak granateak, baita ere txino estilo horietakoak, ipurdia ere, hauek oso ipurdi polita egiten dute. Horrela ikusita lehen begirada batetan, zein gustatu zaizu? Hombre, beltza eta zuria beti elegantia oso da, beraz. Oso. Hau lehena. Eta gero eski baketan egin eta asko gustatzen. Behitzat goiko partea ez, beraz. Hau jakenduko nuke eta geratuko nuke. Vale. Bi hauen artean zaude ordun. Bai. Bi hauen artean. Bueno, barain egin behar duguna da, bilak probatu eta ea zein aukeratzen du. Misterikua airean aizue. Gabon, Oier. Gabon! Zer moduz gabiltza? Beti bezala! Onartu zenuen, ez da? Maiteren erronka, itxura aldatzeko pres behintzat. Bai. Eta berak erakutsitako proposamenak zeiru ditu? Oso politak, interesgarriak. Hanketatik behintzat ondo hasi gara, Oier. Zu zer modu sentitzen zara? Eroso zaude? Bai. Oso. Gustora zure buruarekin? Oso. Nola ikusten dugu, Oier, Olat? Asko ez, baina... Bueno, galtzaiek ja ikusten zaizkio pixkat. Nik uste txukuna torrikola, Bueno, txukuna torrikoa seguru. Ikusiko aldugu, esango aldugu sarteko. Oier, barrura! Destilea, Oier, destilea. Sorpresa elegantea, Olat. Ondo edo ez? Bimuxu. Oso guapo zaude, bai? Ja, hasi zara ligatzen. Ez, berarekin ez, Ez, bale, hau da, aparte. Bueno, komentatu zure jazkera. Zu beti holan beltzez edo jarrita zaudenez, esan du,
kompetentzia egiteko edo, Ostra! pizkatxo bat edo. Ondo ikusten duzu gizat zure burua, importantea hori. Oso ondo, oso ondo, Bai. oso ondo. Elegante, eta ondo. Janire. Guaporik dau. Gainera, nik eske atzo esan nion horrelako prakak oso politak gratuko zitzaiola, eta eske emakumeak ia guztiak oso onak gara horretarako. Eta oso ondo geratzen zaizkio bai, guaporik dau. Eta desfilatzen ere, Primera, bueno, gauza batzuk, oso ondo. bai, oso ondo, primeran. Janirek badauka bestelako esperientzia bat desfiletan,